Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6-etatik 4 minutu igaro diren honetan, orain minutu gutxi egin du ofizial Realak Mikel Merinok ez duela taldean jarraituko eta Mikel Artetaren Arsenaletik fitxatu duela. Realetik joaten diren jokalari garrantzitsuekin egin ohi dugun moduan, nik uste Mikel Merinok beste askok baino gehiago merezi duela bideo hau egitea eta horren ondorioz egin egingo dugu. Mikel Merino Zazon, iruindarra, 1986ko ekainaren 22an jaio zen, egun 28 urte ditu eta Realera 22 urterekin iritsi zen. Realera iritsi zenean, jada liga ezagutzen zuen, Osasunan ibili zen, gerora Ingalaterrarako bidea hartu zuen Newcastlera eta bertatik iritsi zen Realera eta Realeko bere ibilbidea oso ibilbide oparoa izan da zentzu guztietan. Jokatu zuen lehen denboralditik entrenatzaileentzat oso jokalari garrantzitsua izan da. Realaren zelaierdian iparrorratz nagusia zalantzarik gabe, Imanolentzat beti finkoa izan den jokalari horietakoa eta benetan ikeragarria izan da Mikel Merinok Realean izan duen arrakasta. 2018-19 denboraldian egin zuen debuta, orduko hartan Realak ez zuen Europako txapelketarik jokatu, 32 partida jokatu zituen, 4 gol sartu eta 3 pase emanaz. 2019-2020 denboraldian ere ez zuen Realak Europako txapelketari jokatu, bertan 43 gol eta 6 pase eman zituen, eta 43 partida jokatu, 6 gol egin eta asistentzia bat egin zuen. 2020-21 denboraldian bere lehen urtea izan zen Europan, bertan 36 partida jokatu zituen, 2 gol sartu eta 6 pase eman, eta zalantzari gabe denboraldi hau izan zen oparoena Mikel Merinorentzat eta azken urteetan Realarentzat. 2019-20 denboraldian kopan sekulako arrakasta eskuratu zuten. Mikel Merino tartean zela, aurrekoan ere Robin Lenormand joan zenean egin genuen bideo hartan aipatu genuen. Robin Lenormandek ere talde horretan izan zuen garrantzia, Mikel Merinok are garrantzia handiagoa izan zuela esan genezake. Izan ere 2021 denboraldian mirariaren pasea esaten zaion hori egin baitzuen Mikel Merinok, zelaierditik ia porturi sekulako baloia sartu zion Inigo Martinezi eta Atletikeko atzealdeari bizkarra irabaziz, eta gero hor Inigo Martinezek penaltia egin zion porturi eta hortik aurrerakoa da historia da Mikel Oyarzabalek egin baitzuen gol hori eta Reala kopako txapeldun egingo zuena 2021 urtean. Hortik aurrera ere ez zuen bere errendimendua jaitsi, 2021-22 denboraldian 43 partida jokatu, 4 gol egin eta 2 pase eman zituen, eta behar bada 2022-23 denboraldia izan zen bere denboraldirik oparoena zenbakiei dagokienez. Hemen ere 43 partida jokatu zituen, 3 gol sartu eta 9 goleko pase emanaz. Esan dugu Realaren zelaierdi horretan iparrorratz nagusia izan dela Mikel Merino, bai erasoan, bai defentsan sakrifizioan sekulako lana egin izan du. Horrez gain goitik ere baloi asko irabazten zituen, jokalari oso indartsua, 1,88 luze, eta noski horrek ere ematen zion zelaierdia nagusitasuna edukitzeko beta, eta benetan goitik berako jokalaria, Realean ere sakrifizio handia erakutsi duena Realarekiko, eta hutsune nabarmen xamarra behar bada azken urte hauetan Realak nabarituko duen hutsunerik handiena egia da. Martin Odegaard joan zen, David Silva joan zen,
Alexander Isak, orain Robin Lenormand, eta orain Mikel Merino. Jokalariena badakigu, zikloak izan ohi direla, Mikel Merinok ikusi du Realean bere zikloa bete duela, eta ongi bete gainera, bere komunikatuan ere esan du alde batetik penatua joan dela, baina beste aldetik lasai edo kontzientzia lasaiarekin behintzat dena eman duenaren sentsazio hori duelako, eta benetan arrazoirik etzaio falta iruinsemeari alde horretatik, eta zorterik onena opa diogu Arsenalen Mikel Artetarekin, Gipuzkoar batekin arituko da, Gipuzkoar baten agindupean arituko da Mikel Merino. Arsenalek ere aurten ambizio handia izango du, berriz ere Martin Odegaard eta Mikel Merino bera ere elkartu egingo baitira talde batean, eta hori ere ikustekoa izango da. Realera iritsi aurretik egia da Mikel Merinorekin bazegoela nahiko ikamika, netzela behar bada esaten zuten bezain besteko jokalaria, baina Realera iritsi zenean hau guztiak isildu zituen, lehen momentutik lanean hasi eta entrenatzaile guztiekin esango dugu titular izan da, egia da, noski, bi entrenatzaile bakarrik izan dituela Realean, zorionez Imanolen aro oparo honetako jokalari garrantzitsua izan da Mikel, eta aurretik Asier Garitanorekin ere aritu zen, berekin hasi zuen, hain zuzen ere denboraldia Merinok, eta benetan jokalari bikaina, inoiz taldearekiko hitz txar bat ere eduki ez duena, beti futbolera jokatzera eskaini duena bere burua, eta azken unera arte, urrengo urtean amaitzen zitzaion kontratua, baina berak dirua utzi nahi izan du klubean, berak Realetik alik eta ondoen joan nahi izan du urrengo urtean fitxaketaren prima askoz ere altuago bat kobratzeko beta izango zuen, baina berak nahiago izan du Realean dirua utzi, eta hori ere benetan aipatzekoa da. Eta, badoa, beste aro bat hasten da Realarentzat, jada bi norgehiagoka jokatu ditu Mikel Merino gabe Realak, eta ikusi da behar bada zelai erdian ez duela beste urte batzuetan eduki izan duen sendotasun hori eduki, baina nik uste ordezkatuko duen jokalariak sekulako potentziala duela, sekulako garapena, hobetzeko oraindik ere tarte handia, Beñat Turrientesetaz ari gara, lehen bi partida hauetan Imanolekin titularri izan da, eta Merinoren postu hori betetzeko jokalaria bera dela iruditzen zait, eta momentuz ongi betetzen ari da, pixkanaka gora eginaz, eta nik uste lertuko duen jokalaria dela. Lesioekin ere, zorte handi xamarra baitu Beñat Turrientesek. Hauxe beraz esan beharrekoa, Mikel Merino badoa, beste aro bat hasten da Realean, bihar partida, Alavesen aurka, ea zer gertatzen den hor, eta partidaren ostean, noski, analisia izango duzu. Hauxe beraz, urrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.